Floraren ikuspuntutik mehatxatuta egoteak erlazio zuzena du suntxipen edo ekstintzio prozesuekin. Hau da, e, desagertzeko, desagerpen arriskua altua duela esan nahi du mehatxatuta egoteak. Landaren ikuspuntutik horrek esan nahi du e, zer ikusi zuzena duela bai populazio kopuruaren e, tamainarekin, tamainarekin, banaketa geografikoarekin, bere ugal biologiarekin, ugalketa porrota baldin bada edo gaizki ugaltzen bada arazoak izan ditzake landare horrek, bere dibertsitate genetikoarekin eta populazio dinamikarekin. Hau da, gauza konplexua da eta eskatzen duena da diagnosi e, oso bat, alik eta informazio zehatzen eukidezagun eta mehatxuaren diagnosi bat bat eukidezagun. Gure inguruan, Euskal Herrian, e, erreferentzi bat izateko, e, landar espezietan oso aberatsa da. eranitza ikaragarria. E, guk daukagun, botanikoek daukagun erreferentzi referentzi bezala e, Euskal Herriko flora e, katalogoan, iru mila bosteun bat espezie definitu dira, eta horietatik ba, mehatxatutako katalogoan berreunda hogeita bost bat aipatzen dira. Mehatxu kategori desberdinetan daude, eta hoietako e, hoietatik berrenda hogeita ba, gutxi gora bera berrogeita hemezortzi espezie galtzorian daudela e, ba, erabaki da e, hau da mehatxu maila altuenean. Bai? Beraz e, bueno, e, flora zabala dugu ez dira asko baina berrogeita hemezortzi espezie ba, kontutan hartzekoak dira. Esate baterako galtzorian dauden espezien artean alisun leuseleuri zarautzeko ondartzen dagoena, Bifase Alpinun, Gorbeiako tontorrean dagoen iratze berezia, eta interes berezikoa Armeria euskadienziz, itxasla barretakoa. Hemen Euskal Herriko flora mehatxatuak dituen mehatxurik, arriskurik handienak dira bi aipatuko nituzke. Bata, e, habitataren zuntxipena. Hau da, landare espeziaren bizi ere mua, dela. Arrazoia izan daiteke esate baterako oso garbi ikusten da kostaldean. Kostaldeko areatzatan, ondartzatan, badauka ondartzak zati heldu bat egonkorra, ba interes urbanistiko ikaragarri izan beti betidanik. Beraz, e, kostalerroan etxeak ere ikitzeko, e, eremu hori ondartzari kendu egin zaio. Beraz, landar espezie horrek eremu oso garantzitsu bat galdu du bera bertan bizitzeko. Hori da, e, Ba, mehatxu, mehatxu garrantzitsutako bat. Bestea da, landar espezie batzuk e, gaur egun hemen dauzkagu, baina beste garai bateko klima e, baldintzetan e, ugariago izan zirenak, hau da beste garai bateko lekukoak. Esate baterako, e, goi mendian, eta euskagun landare espezie mehatxatuak dira garai baten asko zugariagoak zirenak hemen klima hotzagoa zenean eta polikinaka klima hori aldatzen joan beraiek irlatxiki modura tontorretan babestuta geratu dira. Eta gaur egun bizirik diraute, baina baldintza horiek oso eskasak dire Euskal Herrian. Euskal Herrian ez dugu goi mendi askori, beraz ezin dute askoz gehiago bizi, ezin dute beraien ingurune optimo hori leku gehiagotan topatu azken finean beste garai batzutako lekukoak direlako. Gure landare mehatxatuak kontserbatzeko funtxean bost e, arlotan eman beharko genituzke aurrera pausuak. Lehena, e, espezie mehatxatu horren ingurunea habitata babestu, kontserbatu eta albada hobetu. Bigarrena, honen populaziak babestu. Irugarrena, aziak bildu eta modu iraunkor batetan kontserbatu. Inoiz naturan desagertuko balitz, berriz ere birsortzeko aukera izan dezagun. Laugarrena, ikerketa. Ikerketa eta espezie honen inguruko informazioa aldan eta gehiena zabaldu eta bertan sakondu. Eta azkenik, eta ez azkena izategatik ba, e, ordenean edo garrantzi gutxien duena, dibulgazioa, e, divulgazioa. Jendarteari kontzientziazioa zabaldu Eh, mehatxatuta dauden landare hauek babestea eta kontserbatzea oso garrantzitsua dela esan eta gainera parte hartzaile egin. Hau da kontserbazio horretan beraiek ere ba parte arte desaten eh, ba, ikustaraziz. <totipasen>